motelik bizitzen naixo debe, porque arrezo ibiltzei eta, bueno, ala da asuntu eta hola segi barko dugu. Eskerrik asko, Juan Mari. Bai, zauei, agur. Lehengoan ostegunean pilotak hautatu zituztenean Aimarrek ez zuen kexarik azaldu, etzen kexatu, baina nolabait zeharka izan bazen ere adierazi zuen Irujoaren pilotak biziegiak iruditzen zitzaizkiola, baina gaur haiek erabiltzeak ez du esan nahi orain onak iruditzen zaizkionik. Aprobetxatzekoak baizik. 21 eta 12. Muitzeko garaien derreza hok eta sakeak bati bat sakatzeko eta askoz horrek eta saketin miniteko eta partidu gehien behintzat Irujon pelotaren jokatu. Habe, gehienean, oso tanto gutxitan atera du bere pilota. Eta Aimar boskarren txapeletik oso gertu dago. Argentinako euskaldunei agur bat, beraiek ere bidali digute eta David Rodríguezek Tokion astelenean finalaz gozatzen, hau logurea, hau Aimar. Atera du Aimarrek azken sakea. Eraman Irujo. Ormabiko luzea Juanek. Jaso Aimarrek, Juanen aukera. Ezkerrez, erdira. Bere burua saldu du berriz ere, Aimarrek ez du aprobetxatu. Eta bukatu da! 22 eta 12 azkenean. Erraz lortutako garaipena izan da gainera Aimarrena. 12 eta 13 urbildu da Irujo. Aimarrek berak emandako aukera haundiei esker. Eta handik aurrera bat bera ere ez du egin. Hortxe uzue, Olaizola. Lehen guzuen, ingurukoen, urbilekoen besarkadak eta zorionak jasotzen. Eta hemen du nerekin nahi gaina markamena eskatu zuen. Jon Garinek, Nafarroako epaileak, imaginatzen aldozu futbol jokalari batek gola aukera bat utsegin eta gero aldageletara joatea inori baimenik eskatu gabe. Bueno, hori gaur antzeko zerbait ikusi dugu. Hor dituzue, aurtengo lauterdiko bi pilotaririk onenak. Irujo txapeldun orde. Eta Aimar Olaizola txapeldun. Aimarren lehen gusinak ere ikusi ditugu hor. Eta ama lehen hasieran ikusi dugu. Ez dakit orain non ote den, baina gustura izango da. Tristuraren barruan poz eder bat bai. Aimarrentzat sari hori gogorazi nahi dizuet pilotazaleok, finala berriz ikusi nahi izan ezkero eitb.comen sartu eta nahieran lehiatilatxoan izango duzuela aukera, nahi beste aldiz ikusteko aukera. Bihartik aurrera hor izango duzue. Aimar txapeleta guzti, 2011 urtean, binakako txapeldun eta lauterdiko txapeldun, eta une honetan bat ere txapeli gabe dago, Juan Martínez de Irujo. Binaka etzen finalean sartu, buruz buru ere ez, eta lauterdian finalean